Ireki dira azokako ateak. Gaur goizean hasi eta 5 egunetan zehar, hemendik zuzenean arituko gara ikusten dugun guztia zuri kontatzen. Dakizuen bezala, Durangoko azokak aurten 50 urte bete ditu. Eta hori dela eta, ospatzeko modu hoberena iruditu zaigu kultura oparitan ematea izango dela. Hemen azokan dagoena dastatzeko aukera emango dizun opari txiki bat banatuko dugu egunero, azokak irauten duen 5 egunetan zehar. 25 euroko bonu bat azokan bertan erosketak egiteko. Zure gustuko musikaz eta zure gustuko literaturaz gozatzeko oparia. Eta nola lortu opari ederrau? Ba oso erraza da. Zuk idatzi edo deitu gure telefono zenbakira eta gako hitza idatzi edo esan besterik ez duzu egin behar. Beraz, hartu datuak. Gure telefono zenbakia hauxe da. 6-9-1-2-5-5-4-7. Eta esan edo idatzi beharko diguzun gako hitza hauxe, dazokat. Zeren zain zaude? Azkar, mugi, lehenengo deitzen duzuen 5 entzulerentzat daukagu oparia.